Bueno, arratsaldeon, ongi etorriak denoi. Bueno, hainbeste jende, enpresak, ikasleak, erakundeak, benetan pozgarria da. Pozgarria da hau horrela ikustea, jende aiaia ezin sartu, hau benetan pozgarria da. Egoera oso polita da. Eskerrak eman, baina bueno, nik momentu honetan fokoa jarri nahi dut ikasleetan, ezta? Bukatzen duzu orain etapa bat da. Pentsatzen duenak ja bukatu du, ni lanbide heziketa bukatu du, ni ja tituloa badut, ni ja ikasi beharrekoa ikasi bali badut, oso oker dabil. Oso oker dabil. Hemendik irtetzen zarete orain eta sorbaldaratzeko aldean dakezu L bat horrelakoa. L bat horrelakoa. Zesan nahi du horrek? Oinarria badezue. Gaitasun oinarrikoa badezue. Baina ikasteko asko eta asko dezue. Degu guk ere. Hirure ikusten dut, oroitzen naiz nola hirurek esaten zion gure lankide bati, ez dut ikusten lankidea, baina nomeite ben dago. Esaten zion, tú hasta que no tengas 35 años no vas a ser un buen mecánico. Zesan nahi zuen horrekin hirurek. Bueno, ikasi dezu, baina berrituzu urte batzuk ofizioa benetan ikasteko. Gauzak ondo egiteko. Hori da espiritua. Etapa baten bukaera ez da ikasketaren bukaera. Etapa baten bukaera. Eta bate baina esango eta nor da Hirure? Hirure da lanbide heziketan, Euskadiko lanbide heziketan azkeneko 50 urtetan dagoen erreferente bat. Beraz, Hirurek badaki zertaz hitz egiten ari den. Beraz, eskerrak Hirureri betortzeagatik eta gurekin momentu hau konpartitzeagatik. Mezu hori, etapa bat bai, aurrera jomarri ikasten. Nirekin momentu honetan, zuren asmoa dela bukatu, behinga, tal, bueno, ez aztu hori. Enpresara joan, eta enpresak nahiko duena da, zuek daukazen onena ematea. Bigarren mezua nola ez, Joxaneri. Joxaneri, zesango dio ni Joxaneri, eskerra baino ematea etzai geratzen. Momentu honetan, beste, danok momentua konpartitzen ari bali megara, da, bera bezalako persona, bere garaian, apostu bat egin zutelako. Kemena izan zuten, bizio bat eukizuten, eta esan zuten, momentu baten, Elgoibarren, mekanikako lanbide heziketa desagertzera zijoanean, ez da posible. Nola izango da posible Elgoibarren mekanika desagertzea? Handik sortu zen IMH. Noski enpresai esker, noski erakundi esker, eta noski bere garaian Javi López, Jose, eta garai hartan egon ziren lankide guztiei. Benetan eskerrak, niretzat ore bat izan da, zuekin konpartitzea urte hauek, eta ondorioz, agurrik ez, gero arte baizik. Eskerrik asko.